Laño arte kobida ya lurralde magiko batera. Jingle, jingle, jingle erri, hoxe da jingle erri, zato zuere ikustera gurekin batera. Jingle, jingle, jingle erri, horren ben jingle erri, beti alai beti pozik hemen zauden epik. Jingle, jingle, jingle erri, gozatu jingle erri, jitsi, jitsi, jingle errin, bat keia gozara. Jingle Kids. Kirola, trabanen lagunik onena. Kili, kili. Kendo, utzi. Isildu. Galarda, dotorea, ikusgarri alde guztietatik. Ea, zer egin behar dut gaur? Belarra pintatu, greizik aratu, etxea eraberritu, Pantxoren dieta. Jingle egunkaria, Kirola Izaki Iletsuen lagunik onena. Hau ideia ona da. Kirola, Iletsuen lagunik onena, oraintxe hasiko naiz. Jaunti eta kola! Horain arteko izan da, zein da hitza, aspergarria, gogotxuago aritu behar dut. Zaldira horiek, korrika egiteko oinetakoak, badakit, korrika egingo dut, bai hori da. Mariani, kirola egitearen abantailak azaldu behar dizkiot. Lagun hon batek hori egin behar du. Egunon, Marian. Egunon, Traban. Edo, arratxaldean. Niretzat arratxaldea, bazkaldu ondoren hasten da. Ondo dago hartu nahi duzuna. Zertatik ari zara korrika? Orain, kirola egiten dudalako. Zeuken egin bertzen nuke. Ez hasi, bazterrak nazten. Jaitsi hortik! Utsi hori! Esan dizut, kirola egiten hasi naiz eta zuken egin bertzen nuke. Mi esker, Traban. Zergatik etzoaz, joan nahi zenuen tokira. Hemendik urrun. Ez daukazu urdai azpikorik. Nola. Barkatu, opilak gozoagoak dira urdai azpikoarekin. Neukartuko dut. Ez zigo nire maira. Opil zaparra da. Zoaz, hemendik. Gaztainak. Lertu egingo dira, neuk babestuko zaitut. Hori da, oso kolpea. Larri bilik gara. Badaukazu edateko zerbait zukua freskagarria. Badirudi nire kirola aurkitu dudala. Eskerrak neuk babestu dudan, bestela batek jakin. Zertan ari zara hemen? Kaixo, Pantxo, garrantzizko zerekin batera nator. Bai, kaixo. Zu aur prodigioa zara? Bueno, bai. Esan, korrika egitea ona da guretzat? Bai, oso ona, kirolak sendotu egiten gaitu. Begira, hemen azaltzen da. Non daude izarra? Zeruan! Kirola, osasungarria da. Zuk zergatik ez duzu egiten? Gozokiak! Gogoa lantzen dudalako nik. Hori ere garrantzitsua da. Beti aurkitzen dituzu gozokiak! Beti eskotatzen dituzuta! Liburuak! Literatura! Iztegira! Kimika! Fizika! Biologia! Ifurdia! Traban ikara da! Trigonometria! Hori da! Eutxi norbaitek! Erori egingo nahi!
honekin ere, egin daiteke kirola. Bat bi. Ez du inoiz ikasiko gozokiak eskutatzen. Bat bi. Bat ator! Kaixo, Nikola! Gauza interesgarriren bat? Kaixo! Begira zenbat gauza denak ikusgarriak! Zer da hori? Hori, ez da ezer! Ez da ezer! Ez dela ezer, ea, utzik usten! Ez, tira! Traban, zua zementik! Ez, oso prototipo garrantzitsua da. Modelo molekularra. Mesedez! Ondo da, baina ez duzu ezer rukitu behar. Ez, itzematen dizut! Buah, ikusgarria! Honek dena aldatuko du. Gingel herri berria eta hobea, inoiz izan den diseinurik ergonomikoena. Erraz muntatzekoa, luzaro irauteko pentsatua, eta batez ere egitura integratu. Ez, mesedez. Arrazu hau oraintxe konpanduko du! Ez jaurki hori! Betiko! Egin korrika! Honena da estresarintzeko! Nire asmakaria erabiltzeko beste modu bat. Antzerki bikaina izango da, printzia eta printzesa. Ez da, fin? Lastima arriskoan dagoen dama xarmantik ez izatea. Badaukazu erroli korrikalari batentzat? Norentzat? Bai, badakit! Zaldunaz karra izango naiz, protagonista! Kolore horrek ez dizu bat ere ondo ematen. Ez, neuk erakutsiko dizut, ikusiko duzu nola egin behar den. Izan, ala ez, Traban, izan! Traban, zonatak dizizan! Hau onda mendia kontuz! Lagundu! Gokotxu egia ditu. Salbatuko zaitut, eta zu! Salbatu zeuk, nik joan egin behar du. Antzerki askoz interesgarriagoa da honela. Jaitsi mendik, mesedez! Bana! Artu zaitut! Bai! Badaukagu arriskuan dagoen dama xarmanta! Ikaina! Bai, badaukagu! Katalin! Zer? Ez duzu korrika egin nahi? Ez daukat astirik txorak edietarako! Baina kirolaren garrantzia ipatu duzu egunkarian! Bai, neu izan naiz, artikulu bat behar nuen eta, bueno, kirola zidaztea pentsatu dut. Lur jota utzi nauzu, nik zugan txinetxi dut, orain zer, den alferrik, entrenamendu gogorra, izerdiak, iarretako mina, oietako babak. Ez duzu lertu, kirola garrantzitsua da, baina nik ez daukat astirik, idatzi egin behar dut etengabe. Inuz ente galante naiz, wau! Ez ukitu ez terror berruan! Zer naiz, egunkaria kutsa, zer naiz! Txukimoro maldar hori, begira zer egin duzun! Mesedez! Ez, nire rotatiba maitea ez! Ez kezkatu, grabatzen ari naiz! Joan astiro, bestela ziko zaitutan batera! Gorte pastertzati bat! Ez jarraitu niri! Eluga. Barkatu, amaitu da kirola niretzat, hitz ematen dizuet, kirol gehiagorik ez. Zer diazu, kirola mundiala da, bai. Oso atsegina eta oso noblea. Eta batez ere artistikoa. Benetan? Naiz eta beti dagoen min hartzeko arriskua. Nienako pozik, prototipoa zeharo ondatu dit. Tira, Trabanek erakutsi digu kirola jostagarria dela.
Hala da, horixe egin dut. Lagunak, traban gure entrenatzailea izan daitekela uste dut. Pantxoa dizkide, arrazoi duzu. Kirol berria esmatu dut gainera. Bai, zer da? Ba, zuek trebatzen ibili naizenean. Jingle Kids. Traban sukaldaria. Hemen, jateko zerbait behar dut, badaukazu ezer, gozokiren bat? Zer gertatzen zaizu? Zerbait darabil buruan eta bueltasko eman behar dizkiot, premiazkoa da eta Pantxok esan zuen, zaude zer esan zuen? Abai, gozokiren bat jan ondoren eskozo beto pentsatzen dugula. Oi. Eta zer da buruan darabilzun hori? Zertzen hori? Arraina marinatzeko saltza, baina oraindik ez dago prest. Eta ez dizut esan probatzeko, ez dut nahi hemen bazterrak nahastedik. Eta bazterrak nahastuko banitu zer? Orduan, nahu erabili beharko nuke. Ondo dago, ulertu dut. Hemen daukazu bihurrialakoa. Mil esker, oso atxegina. Txokolate apur bat ematen badidazu, erdi bana egingo dut zurekin. Baina ematen ez badizut. Ez dugu jango. Jakina, bueno, zergatik zaudek ezkatuta. Gaur zer egin hausnartu behar dudalako. Aspertuta nago. Ba, bilatu zer eginen bat, lan egiten dudanean ena ez aspertzen. Bai, ideia bikaina. Txokaldean lagunduko dizut. Begira zer egin duzun. Lagundu beharrean, beti arazoak sortzen. Zoragarria, elurrari duela dirudi. Zoragarria da? Agertzen zaren tokian arazoak sortzen dituzu. Opila ematen duzu dena irinez estalita. Hori da, bai, opila naiz, opilan deiztuna. Eta zer egingo dugun esango dizut. Sorna zazu oskailuan. Eta norbait datorrenean esan, zerrote daukat oskailuan? Irekiatea eta honen entengo naiz. Oskailuan sartzen bazaitu, tango gauza guztiak jango dituzu. Ez, ez, hitz ematen dizut. Gainera ezingo nuke dena jan. Ez gutxi etxi zeure burua. Txikia zara, baina izugarri jatuna. Zure sabela ondorik abeko zuloa da. Baina zaude. Agian ez da ideia txarra. Dioten ez holtzak buru argitzen laguntzen du. Naiz eta izaki batzuen buru argitzen saiatze alferrik izan. Ez dago zer argitzeko. Kaixo, Marian! Kaixo, Katalin! Zer da hori? Baina, honne bada, bizirik nago, horregarria! Trabanek esan ditu azkailuan egon nahi duela, eta ni pozik sukaldea txukuntzeko aukera izan dudalako. Karameloa zela iruditu zait, baina ziapea zen! Nork usten du ziapea oskailuan? Iletxu batek ardezakeen tokian! Badakizu ziape hori zemina den? Ba ez hartu ezer baimenik eskatu gabe! Karameloa? Ziapea? Baina aztu zaizu gaur argazki saioa eta elkarrizketa daukagula, biharko egunkarian agertuko da Marian Jingle Herriko sukaldaririk onena. Baina, pastela egiten hasi naiz. Ah, pastela egitea erraza da. Edo nork egin dezake pastela, nik neuk adibidez. Berak adibidez, tira etorri behar duzu, mesedez. Bueno, ondo dago. Gazta eta tipula pastela egin dezakezu. Tori errezeta, eta ez ondatu ezer. Ez dut ezer ondatuko, ezagutzen nauzu. Hain zuzen ere horregatik. Sukaldaria naiz, sukaldari baixua, sukaldeko erregea, ontzien jauna zartaginen markesa, Traban sukaldari handiena, lehen urratxa, masa egitea, erraza. Erraz, erraza, ez itxutu, askatu, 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 hori, hori nahi duzu beraz, ba hor daukazu. Ja! Izan ere sukaldeko lana lanko gorra da. Haikene!
lana oso komplikatua da. Mariani utzi beharko diot. Nik ondoen egiten dudana egiten jarraituko dut. Grabatzen! Baina nondik hasi ere ez dakit. Gure irakurlek jakin nahi dituzte sukaldari baten urrezko arauak. Bueno, sukaldari batek adi eta erne egon behar du beti. Kaixo, Marian! Zer? Zu etzara, Marian. Haren tokia hartu dute pastela egiteko. Pastela egiten dakizu? Marianek sukaldearen ardura utzi dit, beraz bai badakit. Itzel! Eta ze pastel mota egiten ari zara? Ez da nabaria? Aragi pastela, gustuko endudana, badut laguntzerik? Marianek neugan baino ez du konfiantza. Ondo da, lagundu nahi baduzu, marmela da ondo dagoen probatu nahi dut. Sukaldari batek ez du ahaztu behar gauzak neurriz pixkatxo bat aski izaten da. Sukaldariak ez du itota ibili behar, lasai egon behar du, gehiegikerian erorik gabe. Zer deritzazu? Itxura ona du, nire aholkuen laguntzaz, zukaldari ona izango zara. Orain labean sartuko dugu. Ez, orain ez dut laguntzarik behar, joan zaitezke. Itzuli ordu bete barru, agur. Baina nik gartatu egin nahi dut. Marian, nondago Marian? Katalinekin elkarrizketan, ne utzi nau pastela egiten lagundu nahi duzu? Bai horixe. Errezeta maian daukazu. Garrantzizkoa da osagaiak ondo txikitzea. Luzaro praktikatzeak ematen duen trebezia behar da. Aza fin mozteko edo azenarioa ondo txikitzeko. Sukaldeak beti egon behar du garbi baino garbiago. Eta txukuntasunak izan behar du nagusi. Osagaiak ondo aukeratzea ere garrantzitsua da. Eta azken gauza bat, goi mailako sukaldaritzak osasungarria izan behar du. Azukrea eta txokolatea beti neurriz. Benetako sukaldariak hori guztia kontuan hartzen du. Orain gure laguntxoa labean sartuko dugu. Labean ez da erreko, jango dugu gozeak entzeko. Ko. Amaitu dugu jada? Eta moztu! Eskarrik asko, Marian. Itzel, joan egin behar dut eta. Bai, sus motxarra izan dut bapatean. Pastela. Ze modu zote dago nire pastela. Horra! Pastela eginda dago, trabanek bete du agindutakoa. Zer sartu duzu, pastelean? Aragia. Ez, sagarrak sartu ditugu. Eta azak, eta zenerioak. Txokolatea. Hori dena sartu duzu, Bai, zergatik egin lau pastel denak batean egin badaitezke traban sukaldariaren errezeta berezia. Nork probatu nahi du, denok batera ez. Horain txeko goratu dut, premiazko egiteko bat daukat. Eta niri zerra elektrikoa itzaltzea azta zait, bana. Nien aizkose, horain ez. Bueno, inor goze ez bada, badaukat astia beste pastel bat egiteko, nork lagunduko dit? Neu! Sukaldari bikaina naiz! Gozoak! Zen nazka! Marian, seria merezidut nire lanagatik, ez da ala? Zok badaukazu jada, zure saria. Eskerrak trabanek bere errezeta sekretuak dauzkan. Goseak egongo gara, baina aspertu ez gara aspertuko. Alaxe da! Nork itzali du argia? Eta zuk sukaldaria zarela diozu?